ibilbide luzea, eta agian, bueno, ba, gauza batek beste ekarriko zuelakoan be bai, lan handia egondalako, baina ustaz jakiten zelan izaten dan. Momentu honenien, zauz? Karmelea? Ni dakit, zer dakit. Ez da momentu txarra, hau da, nik sentitzen dut, eta nik uste dut idazle guztiok sentitzen dugula, azten dugunean novela bat, liburu berri bat, beti dago sentipen bat zerotik hasten zarela, ez? Ez da egia, ez da, zara zerotik hasten, baina badago alako, bueno, beldur bat, alako, bueno, ez da errez jakiten zer idatziko duzun, zer nolako harrera izango duen, eta bueno, ba, oraingoan ere, ba, apostu hori egin dut, maitasuna hitz egiteko apostu hori, etzena berez erreza, niretzat ere etzena erreza, eta bueno, harrera ona izan da, erantzuna ona izan da, beraz momentu ona, bai, izango nuke honena, ez dakit. Karmele, maitasunari buruz, idatzi duzu, baina karrera maitasunari buruz idatzitakoa zara, aurretik, eta liburu guztietan dago, zeo zerrezta? Familia, lagunak, norbere burua, sentimentu hori, ere ezberdinan dator liburu hau, baina ze behar daukagun, maitasun hori adierazteko. Beharra daukagu, harremanei buruz orokorrean hitz egiteko, azkenean gure bizitza hortan oinarritzen da, ez? Ez gara gu gure buruarekin bakarrik, gu besteekin, eta hor, ba, arantza asko sortzen dira, alako, bueno, ba, ez da erreza besteekin harremana, eta maitasunean oraindik esango nuke zailagoa, ez? Nolabait zure irekitzen zarenean, eta beste pertsona batekin alako harreman estu bat daukasunean, ba, hor gauza asko daude hor hor azpian, ez? Maitasuna deitzen diogun horren hitz erraldoian horren azpian. Eta historia guztietan da fikzioa, eta liburuak etartzen duzenien, ze gai unibertsalatan nahi dugu, horri buruz, hala ere, esan dakue, maitasuna titulora be ekarriko dugu, maitasun kapitala eta honegia pista bat ematen digu, bai, izango da maitasunari buruzko historia bat, baina egingo dugu gogo eta maitasunari buruz. Bai, eta hori ez da nik ere dakidana idazten jartzen naizenean, da, idazten jartzen naiz eta hor deskubritzen, saiatzen naiz zer behar daukadan idazteko, eta hor agertu da maitasuna. Iruditzen zaidalako badela gai bat, esan duzun bezala, gure bizitza, bueno, baldintzatzen duena, buelta asko ematen diogun gaia dela, eta, bueno, noski modu diferentean edo behintzat ikasi dugu maitatzen modu oso diferentean emakume zein gizonek, eta horrek ere badauka bueno, ba, bere ondorioak ditu, ez, gure harremanetan. Beraz, hor badago asko, ez, asko dago kontatzeko, eta bueno, jarri nintzanean, alako bertiko pixka bat ere, sentitu nuen hasieran, asko dagoelako, azte zara harakatzen eta asko adeatzen da, ez. Bueno, kapitala ezinbestekoa, eta erdigunean jartzen duguna, nahi gabe bai, horretara bultzatuta gaudelako, baina purtsu bet gogoeta egingo dugu, eta horretan jantzia zara, eta urtiek esan dugu, eta ibilbidea, ez da alperrek etorriko, bueno, ba, gauza sozial bat ala, erakutsi diguten gauza bat ala, eta horri buruz bai, besteak beste, novela oso garaikidea da. Gaur egun eta gaur egun gizartearen bide gurutzetako bat, bada maitasuna eta deseraikitze hori, ez da? Izan da, esan dugun bezala, maitasuna presente dago, artelanetan, presente dago nobeletan, behar bat sentitu dut, disekzio bat egiteko, ez? Esateko, bueno, nola ari gara maitatzen, ez? Gaur egun, ez? Mende honetan, eta zerk bultzatzen gaitu era honetara baitatzera, edo beste era honetara baitatzera, badaude hor lege batzuk, badaude hor ikasitako gauza asko, eta maitasuna sentimendu sozial bat dela, konturatzea hori ona da, gero hor, ba, zeure burua ere, bueno, ikusteko eta jakiteko zergatik egite dituzun gauza batzu, zergatik egite dituzun beste batzu. Gauzak ez dira beti diruditen bezalakoak. Gauzak ez dira diruditen bezalakoak inoiz ere. Egia beti dago ondoan, pintura geruza lodien azpian ezkutatuta. Zeri deitzen diogu maitasuna, Karmele? Ba, gauza askori, nik uste dut, ez? Maitasuna hitz erraldoia da, eta horren azpian gauza asko kabitzen dira. Eta horregatik da hain zaila nik uste dute definizio bat egitea, edo geure buruari galdetzen diogunean maitasuna zer da, ba, esatea, ez? Askotan, ba, desioa da, desio hutsa da, beste batengandik sentitu dezakegun desio bat, eta maitasuna deitzen diogu, beste batzutan izan daiteke
ba, bakarrik egoteari diogun beldurra eta maitasuna deitzen diogu, izan daiteke ere behar dugun vitamina bat, autoestimurako vitamina bat, ez? Bestean maitatu baino gehiago batzutan ispilu bat behar dugu geure burua ederrago ikusteko, eta horri ere maitasuna deitzen diogu, beraz, hor gauza asko daude eta zaila da. Dena den nik uste dut, bakoitzak bai egin dezakela bere definizioa, ez? Zaila da definizio orokor bat egitea, baina bakoitzak bai egin dezake berea. Zan, nire maitasuna zelakoa da? Hala ere, bakoitzaren maitasuna, eta une oro aldatzen duela, bueno, zabaltasun hori izan dabe bai. Bai, eta horra rakatzea ere mingarria izan daitekela, ze horre ere espilo asko aurkitu ditzakezu, eta agian ez duzu zure burua oso eder ikusiko, edo oso indartzu ikusiko, edo, baina ba, nik uste dut bai egin genezakela bakoitzak bere buruari, bueno, ba, galdera bat, ez? Eta nik zer bilatzen dut harremanean, ni nola noa harreman batean, zer da benetan zintzoki nahi dudana, edo behar dudana beste pertsona baten gatik. Hau da, bueno, badago hor lan bat nik uste dut bakoitzak egin beharrekoa, jakiteko norbere burua ezagutzeko lehenik eta behin, eta jakiteko zer bilatzen duen eta ze aurkitu dezakeen maitasun harreman batean. Hala ere, ze sentimentu unibertsala, segurazki, gizakiaren lehenengo minututik existiten dana, danok bizi izan duguna, danok sentitu izan duguna, danok gogo eta egin duguna, bueno, liburuan egongo da asko horretatik eta apurtxu eta hasi gara horri buruz hitz egiten, bueno, sasoi baten eta testu inguru baten bueno, emaitza gara danok eta horretik izango du, baina maitasun esan eta historian zehar, bueno, liburuan begingo da, horrelako analisi bat, beste lan bat begongo dalako unibertsitateko lan bat, baina maitasuna beti egondana eta ze unibertsala dana. Ze derra alde horretatik be bai. Bai, kontzeptu moduen. Bada argi dago, ez? Historian zehar, ba artelanetan, noveletan, pelikuletan, ardatz da maitasun gai potolonetako da, bat da, ez, maitasuna. Beraz, bada garrantzitsua guretzat, baina iruditzen zait, batzutan maitasuna ari garenean, ari gara ere maitasuna ba, kutxa baten barruan sartuta bezala maitasuna hitz egiten, ez? Eta pizkat ze osasuntzua esango nuke ez dakit, ona den ere pixkat urruntzea begira da eta kanpotik begiratzea eta ikustea, pixkat disekzionatzea, ez, albada, nola ari garen elkar maitatzen, ez, eta zerk eragiten digun, edo ze faktore dauden hor, era batera edo beste batera maitatzera eramaten gaituztenak, ez? Eta ze kuriosoa momentu baten Pandoraren kutxa be aipatuko zu, eta ezberdintasuna hor, bueno, azkenien sozializazio ezberdinak izan ditugu, gizonok eta emakumeok esate baterako, baina emakumeok alduntzen goaz, gauzak egiten goaz, edozer egiteko gaitasun hori daukagu, eta permititzen diogu gure buruari ez dakiz zer dan, edo sekretuan gordetzen dugu, baina zemala praste egiten dugun maitasunen, eta da leku bakarra segurazki, horretarako espazioa guztan duguna be bai, min hartuko duguna, eta bueno, mila satitan apurtuko naiz, esaten da tonelakoek esan ditugu, eta jarraitzen dugu, hor. Bai, hori da nik uste dut novela hori daztera eraman hauen, ideia potenteena edo sentitzen nuen zerbait kontradikzio hori, bueno, ikustea nola hainbat, bueno, emakumeek ze pauso garrantzitsu eman ditugu hainbat alorretan, hainbat eremutan, eta bat batean maitasunean halako zulo beltz bat, halako leku lanbrotzu bat, Pandoraren kutxa bat, batzutan ireki nahi ez duguna, beldurrez, agian kontradikzio bat aurkituko dugulakoan, ez? Gure sentitzen dugunaren sentitzen duguna eta merezi dugunaren artean, ez? Eta horrek mina handia ematen du, bai, ikustea nola bueno, ba, emakume
balore handiko emakume asko, txirriste egiten, irriste egiten, zulo beltz batean bera, ez? Gomendatu nahi dizuedan liburua Lurraz beste da, Karazi Arrularena, Txalaparta argitaletxekoa, 2023koa, eta hau ipuin liburua da. Nik Astigarragako irakurketa kluban deskubritu nuen, eta eskerrik asko Hango Isabel eta Joanesi hau irakurtzea animatzeagatik. 8 histori motzia eta guztietan atmosfera edo kontatzen dian bizi pusketak zehaztasun handiz inda daude eta empatia ere handiz kontatzen dira, hau da guk jar gaitezke horien tokin, ba, pixu bila idan emakumea, edo ginekologaren konsultan dagoen beste bat, edo harremanetan barne bakarrizketan ari dana kanpinean. Oso estori desberdina dira, niretzat gogokoena batailoa izan da, non barne bakarrizketa badagoen, eta bere pertsona horren 11 gauza kontatzen dira, eta baita ere umore kutsu batekin. Oso ondo arilkatzen ditu historioak, nahiz eta zer ikusi ikusi izan haien artean, eta gomendatzen dizuet. Teoria jakinarren, lehenengoko kapitulu hori, eta hilata batetik abiatuko da, eta gure bueno, ikusle asko irakurrita izango duten noski novela bebai, baina teoria guztia jakinarren, emakume indartsu bat naizela ustearren, horrek egiten du mingarriago. Hori da. Horrek egiten du mingarriago, konstienteago, izanik eta hala ere, ez? Eta horrek erakusten du inertzia, ze handia den, ez? Ikasitakoaren inertziari ze ikasi dugu. Emakumeok nola erakutsi digute maitatzen? Bueno, erakutsi digute lehenik eta behin maitasuna dagoela zentroan, zentralidade izugarria, ez? Eta hor da hau da zuen joko zelaia, ez? Hainbat historikoki emakumeek ez dute sarbidea izan hainbat eremutan, baina eman digute maitasunaren eta esan, hau da, hemen galdu edo irabazi egingo zu. Hor, dena, jokoan daukazu, dena, ez? Eta, claro, horrek jartzen zaitu oso leku zaurgarrian, ez? Eta gainera, konturatu behar gara, dala eremu bat intimoa, eta intimoa izanik horrek ere isolatua ere esan nahi du, kasu askotan, ez? Eta isolamendu horretan gertatu daitezke oraindik zaurgarriago, zaude, ez? Gertatu daitezke gauza asko, onartu ditzakezu gauza asko, ez dituzunak sozializatzen, ez dituzunak beste batzuekin konpartitzen, eta hor bada leku bat arriskutsua izan daitekena. Eta alere, joko zelai horretan sartzeko prest gauz, galtzeko bai, prest gauz, mina hartzeko prest gauz, guztia maitasunan izenean, honek bizirik sentierazi nahuelako, eta benetan sentitzen dugu, barrutik une horret desikasi behar dugun gauza bat alako, eta egingo da liburuan bebai ariketatik, ikusiko dugu maitasun ezberdina tauzela, ondo inguratut egotie, lagunekaz egotie, zeure buruarekin ondo egotie, hori guztia oso garrantzitsua dela, baina desikasi ez da, prest gauzelako, maite min horretarako, bitu euskaraz gainera, maite min du, eta prest gauz, min hori hartzeko. Bai, ba, zentralidade horretik, eta horregatik, batakigulako guretzat oso importantea dela. Nolabait, ikasi dugu, izan behar dugula, emakumeok ikasi dugu, izan behar dugula, aukeratua. Ez? Eta ikasi dugu baita ere, bikoteri gabeko edo maitasunik gabeko emakume bat dela porrota, hau da, gizarte ikasi dugun modurako, badagola hor, utz egite bat, badagola falta zaizun zerbait, orduan, nik uste dut zentralidade hori, zentralidade horrek zer egiten du, gainera, beste maitasun batzuk baztertu, beste gauza garrantzitsu batzuk, gure bizitzako beste gauza garrantzitsu batzuk bazterrean utzi. Orduan, nik uste dut, dezentralizatu beharko genukela bizkatxo bat. Eta dezentralizazio horretan, hor datoz, beste maitasun batzuk, eta bat oso importantea, adiskidetasuna, ez? Beste, bueno, lagunak. Lagunek ematen dizuten maitasuna, familiak ematen dizuten maitasuna. Hau da, hainbat, beste zentralidade bat egik beharko lukela nik uste dut bikote harremanen
maitasun romantiko horrek oraindik ere daukana. Ba, osasun mental perinatalaz erreferentziazko lan haunitz daude, baina euskaraz bakar bat ere ez. Dena den amatasunaz bai, azkenaldian ari gara gehiago idazten, zorionez. Dena denik aukeratu dut aspaldiko bat, Emakumeagandik jaioak, Adrienne Rich idazle eta aktivista feministarena. Nik urte bete nuenean argitaratu zuen, 1976, baina uste dut ezinbertzeko garrantzia duela orain ere, ze amon eta emakumeon gainean dauden botere egiturak seinalatzen ditu ikaragarri ongi, eta gauzak ez dira inbertze aldatu. Ba, aisialdirako irakurtu dauzkat hainbat liburu ditu Jaime Bailey idazle peruarrak, baina oso gustora irakurtu dut bere azken liburu izan da Yo no soy una señora. Bertan Jaime Baileyk biltzen ditu, bueno, ba, zenbaitetan egunkarientzako eta idatzitako iputxo motzak, pasarte motzak, parre asko egin dut liburu horrekin, dia elkarren artean berez ikusi berrek ez dauzkaten, ezer ikusi berrek ez daukaten pasarteak dira, eta bere buruaz parre egiteaz gain, Peruko eta Miamiko gizarteari buruz, harremanei buruz, burgesiari buruz, horrelako begirada kritiko oso oso zorrotza eta oso berea dauka, eta bueno, ondo pasatzeko liburu bada. Ariz Galarragaren humanitatearen une gorenak, ez? Gomendatu nahi nuke. Izan ere, eguneroko bizitzaren mugetatik harago, literaturaren bideetan barneratzen gaitu, ez? Eta aldi berean erakusten digu, bizitza eta literatura bateginik doazela bidean, ez? Aplikaziotik eskuratu dudan azken liburua izan da Ramon Saizar Vitoriaren 100 metro. Lehen edizio bat, 2 euro ziztrinean. Kontatuko dizuet nola. Eta hau guztia buruen izan da, iruditzen zait danontzat elkarrizketarako gairik kutsunena dala, danona. Honi buruz gogoeta egitea une oro. Augustia burun izen da, Karmele idazle moduan nola ematen zaio forma. Azkenien fikziozko liburu bat da, zailagoa iruditzen zait, helburu bategaz datorren liburu fikziotik kontatzie, horretarako eratu behar izan dituzu pertsonaia batzuk, horretarako trama bat, horretarako... Claro, lan handia. Ideia buruen izen da, zelan hasten da, liburu idazten. Nire iruditzen zait fikzioak daukala... eraginkortasun bat batzutan, saiakera batean, saiakera irakurtzen gaudenean gaude gure iritzia oraindik aktibatuta bezala, ez? Irakurtzen ari gara, baina pentsatzen ari gara aldi berean zer pentsatzen dugun guk hortaz, ez? Da fikzioak dauka beste gauza bat, nolabait ahaztu egiten dugu geure burua pixkatxo bat, ez? Hartzen gara beste pertsona baten bizitzan eta ulertzen dugu askoz hobeto. Eta orduan, nik kasu honetan fikzioarekin kontatu nahi nuen, eta bai, liburuak badauka, badauzka zutabe batzuk, teorikoak direnak, baina ez nuen zaiakera bat idatzi nahi. Fikziora itzuli nahi nuen, zaiakera guzti horiek irakurri ditudan, guzti horiek esaten dutena. Ze iruditzen zait, identifikazioa dagoenean, pertsonai batek egiten duenarekin identifikatzen zarenean, ikusten dituzula gauzak, beste modu ateraz dituzunak ikusten. Orduan, bai, eraikitzea ez da izan erresa, batetik, bai fikzioa eta bai teoria hor zeuden, nola uztartu, nola itzuli, teoria gehiegi agertu gabe, erabiltzen dut ere, teorian nola baita agertzen da, baina agertzen da, maitasunaren errepresentazio bezala. Errepresentazio kulturala edo, margoetan, literaturan, nola hitz egin den maitasunaz, hori izan da modua pixkat, ekilibri hori edo oreka hori lortzeko, baina idatzi bitartean, denbora guztian egon naiz, atzea eta aurrera,
oreka hori mantendu nahia eta historia bat kontatzeko nahia, nahiarekin, ez? Historia bat, fikziozko historia bat kontatzeko nahi horrekin, ez? Bueno, badakizulako, bakoitzaren lanbideak eta zereginak eta, bueno, ba, genero kontuetan eta badakizu, ez da, lehenengo aldia, be, zarik eta hau egiten duzula, aurreko liburuarekin, be, apurtxu bete gogo eta piztuta egondalako, eta orain, ba, beste kontu batekin gatoz, maitasunari buruz hitz egingo dugulako, hiru emakume, apurtxu bet, oso ezberdinak izango direnak euren artien, Olga protagonista, unibertsitateko irakasle bat, Martinen bere maitale hoiaren hiletatik abiatuko da, hasiera oso oso indartsua dauka, bera pentsatzen egongo da, Olga pentsatzen, danokara Olga noski, azten gara irakurtzen eta danokara bera, eta apurtxu bat esaten, pistak ematen dizkiguzu hasiera horretan zer etorriko dan, hasiera ederra, liburuarena, hori izan zan beba idazten, hasiera, hortik gero, zelako lan izaten da hau? Bai, nire liburu guztiak azten dira irudi batetik, beti. Beti azten da horre irudi bat agertzen zait, interesgarria egiten zait, ez dakiz zergatik. Kasu honetan hor dago, Olga, hileta batean, bere maitale hoiari berbetan. Eta hortik abiatuta, bueno, ez da kasualitatea, gero konturatzen naiz, ez dela kasualitatea hileta bat. Izatea, azkenean simbolikoki horrek ere, bueno, ba, maitatzeko modu baten bukaera edo, ez? Hileta batean. Bukaera benetan. Bukatu nahi bat, ez? Eta hor ikusten nuen nik emakume bat, bere maitasunaren aurrean, ez dakit nola esan. Galdezka bezala, eta galdezka eta ezin ulertuta edo ulertu nahian nola heldu den bera egoera horretara. Nola sentitu den inkluso txiki bikote harreman batean, nola utzi dio bere astu den bere buruaz, utzi dio beste bati gaizki tratatu izatea, nola da posible, ez? Sekulako ariketa, baina kontraesan horrekin hasieratik, nola da posible txiki sentiarazi nauzu, hildako maitaleari esaten ez da, min eman didazu nola iritsi nahi onaino, baina ze suerte hau bizi izan daten ere bai. Da bizirik egon, beste batzuk agian ez dute biziko hau guztia, baina hori badaukagulako une oro, horrek egiten du eder, horrek egiten du mingarri, hori da trampa. Bai, eta gero maitasuna behar dugulako ere. Hau da, denok nahi dugu maitatua izatea, ez da? Orduan, hor da jakitea, bueno, nola. Nola nahi dugu, nori, batzutan hitz egiten da, nire grazia egiten izatzen dugunean, bikote aurkitu du, bikote hon bat aurkitu du, esaten da, aurkitu du, eraiki du. Osea, nahi dut esan, azkenean, bikote harreman bat, eraiki egiten da, egin egiten da, interbentzio bat dago, hau da, zuk landu egiten duzu, zaindu egiten duzu, ematen diozu hau bestea, eta sortzen duzu, ez da, balan, datorren zerbait, eta hau, ai bitu, ze ondo, ez? Eta hau bai dela nire bikote, bueno, perfektua, ez, landu egiten da, orduan, konturatzea, gure maitatzeko modua dela kulturala, dela soziala, dela eraikitako zerbait, horrek notizia hon bat dakarre, eraiki daitekela, eraldatu daitekela, beste modu batera ere egin daitekela. Ez? Eta beste modu batera hori horrek ze osagai behar ditu. Nik uste prozesu sormen bat eramango nukeela, agian David Lynchen Atrapa el Pez Dorado, horrelako zerbait. Liburu horretan oso ondo esplikatzen du nola diran sormen prozesuak eta iruditzen zait oso ona izango litzatekeela ba, antzestoki batian jartzia, ez? Eta publikoak hori ikustia, ez? Iruditzen zait oso aberasgarria. Hasieran, hasi nintzen Stanislavskirekin, gero asko gustoko dudan liburu bat Michael Chekhoven sobre la técnica de actuación da, baina gehien gustatzen zaidan autorea eta ikerlaria Grotowski da. Eta Grotowskiren edo zer gauza asko gustatzen zait, zere bere pentsamendua Vedanta Advaitatik dator eta hinduismoan eri asko gustatzen zait. Beraz,
horrekin geldituko nitzateke teatro pobrerekin. Esango nuke, bueno, asko daudela, baina el Tao de la Voz, ondo, irutzen zait daukala hor ahotsa ikusteko puntu oso desberdin bat, eta hori lagundu dezake. Bai, el Tao de la Voz. Bueno, espiritualak asko, baina asko gustatu zaidan bat, eta gomendatzen dudana, da En Días de Gran Paz, de Moni Sadhu. Moni Sadhu. Eta, bueno, ederra da, bere esperientzia, Ramana Maharshiren asramean, eta iruditzen zait, ba, bueno, kontatzen duena dela oso, oso polita, berazgarria, eta lagundu dezakeela. Norbait ez dagoena agian ohituta horrelako liburuak irakurtzera, astapen on bat izan daiteke. Momentu baten, liburuan belaunaldi aldaketa batek be ekarriko duen, amaitatzeko ere ezberdina. Mm-hmm. Esan dugu, protagonista unibertsitateko irakasle bat bada, bere ikasle bat ere, bueno, ba, izango da protagonistetako bat, eta bere tesia maitasunaren inguruan egiten, guztiz desereikita hasieratik, baina ez dio, bueno, aukera bat ere mon nahi, maitasun erromantikorri, oso ondo dauela jakite hori, baina, klaro, behar dugu maitasuna be bai, etor badau, bueno, ba, talka hori belaunaldi ezberdinena be bai. Hor badago bien arteko batek ukatu egiten du maitasuna, esaten du, bueno, hori trampa bada, eta, bueno, ez dut sinesten maitasunean, da besteak, esaten du, nik ez dut sinesten maitatzeko modu honetan, ez? Eta, baina bai, maitasunean, ez? Mariluz Estebanek esaten zuen bezala, nik ez diot esango inori ez zaitez maite mindu. Baina esango diot, maite mindu zaitez, baina joan zaitez beharrezkoak dituzun arnesekin maitasun histori horretara, jakin ezazu, bueno, zure burua ere zaintzen, zure burua errespetatzen, ez? Eta bestea errekonozitzen eta besteak zu errekonozitzea, ez? Pertsona bakar bezala, ez? Maitasuna bai, maitasunean deseginez, eta bada liburutako, bueno, ba berbetako bat maitasunetan zeure burue galdu. Ez azkenean zeure buruarekin aurrera egin behar duzulako be bai. Nola eratu, Martin? Bueno, ez da erreza izan, baina nik argi daukat eraikitzen dudanean pertsonaia bat lehenik eta behin ulertu behar dudala. Ulertu behar dudala. Naiz eta egiten duena iruditu niri, bueno, munduko gauzarik txarrena, baina ulertu behar dut zergatik egiten duena, ez? Eta ariketa hori egin dut Martinekin, saiatu naiz bere buruan sartzen, saiatu naiz ulertzen zergatik egiten duena, eta hor ere ba gauza bera, eraikuntza bat dago. Berak jaso du, guk zentralidade bat jaso dugu maitasunarena, berak jaso du maitasuna badela beste eremu bat, bai. Bueno, bizitzarena, baina ez dago hain zentroan. Eta gero, pertsonaia hau eraikitzen nijoala ere, aurkitu dut beldur bat. Ere jaso duena, da, kontuz maitasunarekin, defenditu zaitez pixkat maitasunarekin, kontuz, hori hor dago, ez? Eraikuntza emozional horretan, gizonen eraikuntza emozional horretan, ere badago, nik uste dut, defenditu zaitez pixkat maitasunetik kontuz, ez? Esaten dena zaitzala rapatu, ez dakiz ez. Hor badago, ez? Eta, bueno, saiatu naiz ere, ba, bere ez justifikatzen egiten duena, baina bai ulertzen zergatik egiten duen, da nik uste dut idazle batek egin behar duen gauza bada. Behar hori dauka, ulertu behar du zergatik, hiltzaile bat baldin bada ere, zergatik egin duen. Ez? Eta gero, jendaren erantzun hori, esaten egon garana. Danok momenturen baten, bueno, ikusi dugulako, edo bat, edo bestie, zelan kudeatu, idazle moduen be bai, bueno, izan dalako, erantzun handia izan dalako, posgarria, alde batetik suposatzen dut, baina beste alde batetik, ze energia behar da oneri guztiari aurre egiteko. Bai, bai, idazten hasi nintzanean, baldin banuen susmo hori edo, bazegoela hor mina edo maitasunaren injustiziaren sentsazio bat edo sentipen bat, bueno, bazegoela hor. Bueno, ba, idatzi ondoren, eta ja pasatu dira hilabete batzuk, eta erantzunak izan dira
oso ezakinoa izan txakonak, ez da jende asko jarri da nirekin harremanetan, ez da izan bakarrik esateko gustatu zait, ez zait gustatu, ez izan da nik hau bizi izan dut, oraindik ere hemen nago, liburuarekin sentitu naiz, identifikatuta eta pixkat lagundu dit ere nire bakarrik gertatzen ez zaidala konturatzen, hau da, baina mezu asko izan dira oso gogorrak. Eta iruditu zait dagoela hor min asko, min eskutu asko, ez? Eta bai, gogorra oso aberasgarria, oso, eta sentitzea norbaitik irakurtzen duela liburua modu horretara, oza, benetan bizitzarekin guztiz harremanetan, benetako bizitzarekin guztiz harremanetan edo identifikazio horrekin, pozgarria da, azkenean bizitzaz ari gara, ez? Literatura idazten dugunean. Hau sufrimendu latza, ungarratza, hoi sorginaren erratza. Gorila txiki oso haserre dago, lur jota, antzumekumek zulatu diolako pilota. Hau mina undia, bai egoera larria. Bidaia honetan, gorila txikik era askotako animaliekin egingo du topo. Eta hauek gure laguna lasaitzen saiatuko dira, euren lanabesik indartsuenak erabiliz. Hitza eta arrazoia. Baretuko ote da gure lagun burukoia? Erraza da egunero gertatzen zaizkigun atxekabeen ondorioz haserretzea. Denok dakigunez, askoz zailagoa da arranguratik irtetea. Eskuz ibiliran, bai. Liburu bat eta hitz egiteko aukera ematen duena, zederra be bai, liburu baten bitartez, literaturaren bitartez, askotan esaten duguna eta defenditzen duguna, irakurtzen duena bizitzari buruz ari da beti, baina zederra gaia ateratzie oso zaila, oso zaila izango delako deseraikitze hau. Bestak beste, gizarte honetan ezinbestekoa delako zaintzara bideratutako doan egiten dan lan asko dago hemen, eta emakumeen lan izkutu hori maitasunaren izenean egiten dana, hori desera ikitzea oso zaila izango dabe, bai? Bai, noski, inertzia oso handia delako, baina nik uste dut hortaz hitz egitea badela, edo konpartitzea badela pauso importante bat, ez? Mai gainean jartzea badela pauso importante bat, eta gainera literaturak horretarako laguntzen digu. Azkenean batzutan pentsatu dugu liburua dela errealitatetik ies egiteko edo modu bat, eta aldiz da bizitzatik gertuago edo normaltasunak estaltzen dituen gauza asko azalera ateratzeko modu bat. Eta azalera ateratzea edo mai gainean jartzea ja bada pauso bat hori deseraikitzeko, aldatzeko. Itzulita liburua, eta arrakastan diarekin, zer da arrakasta, esango dugu bebai, baina ikusgarritasun asko, zeupe bai Karmela, sari asko, hasierako galdera hori bebai, postasuna ekarri bai zu liburuak, bestak beste baleku askotatik eta ibiltzeko aitzaki eman dizulako bebai, orokorrien, konpartitua da, danok, euskeraz sortzen zu, euskal idazleentzat jaso dugu lehenengo liburua, baina gero ja zabaldu dabe bai, bide egin dezake gainera. Konturatzen ari naiz gainera gaztelerazko liburuarekin euskal irakurleen gandik jasotzen ari naizen feedback hori ere, kanpotik ere badator, ez? Eta konturatzen naiz, azkenean gai unibertsala dela, eta han, hemen, zauzen lekuan berdin dela, Galiziako irakurle batek edo Bartzelonako irakurle batek esaten didana oso antzekoa da hemengo irakurle batek esaten didanarekin konparatuta. Beraz, bada gai bat, hau nire zela berdin da zeiz, bizizaren, ikusten dute denontzaten da importantea. Aurrera begira? Indarra ematen du honek?
Edo, buf, eta bain zer? Ez dakit, egia zen, bizi naizen moduagatik izango da, oso askar bizi naiz, eta ez dauka denbora askorik alako ausunarketak egiteko, orain... Orain zer, ba, berdin, suposatzen dut, inkonsienteki beti, ba, bueno, ba, erantzuna, irakurleen erantzuna izateak, ba, bada, ematen dizula presio bat, ez dakit, nire buruare galdetzen diot, ez dakit, inkonsienteki, egia da, bai zuk zeure buruari, bai presio handiagoa jartzen diozula. Baina nik uste dut, idazten jartzen naizenean, zeri eta guzti hori aldala, liburu bakoitza da, liburu berri bat, eta da lehen esan dudan bezala, ia zerotik hastea berriz, espada ere. Eta horrela idazten ditut, liburuak gehiegi pentsatu gabe aurreko liburuetan. Nahiago entzutea, barruak ze eskatzen didan, eta idatzi. Laurendia baserritar gazteari mesfidatzeko esaten diote behin eta berriro. Baionara ikastera joatean, inguruarekin batera aldatuko zaizkio bizimodu eta pentsamenduak. Eta besteak beste, eta erakundearen laguntza sarean sartuko. Poeta donostiarraren lehen poema bilduma honek, existentziari lotutako minetan arakatzen du. Batetik, gertuko heriotza batean, eta bestetik, aurduntze erditzeek dakartzaten zalantzetan. Liburuak, Karmele Igartua sorkuntza bekaren saria jaso du. 1944 urtean abiatzen da istorio hau. Baionako Santizpiritu auzoko Sara gaztearen gurasoak preso eramaten dituztenean juduak izanagatik. Sararen patua Bidasoa ibaian dabiltzan mugalariei lotuta geratuko da. Bueno, maitasunean denoi egokitu zaigu pertsonaia diferenteak izatea, ezta? Eta zein importantea den bestearen azalean sartzea, nik uste dut literaturak, liburuek, novelek, fikzioak ematen digutela aukera bestearen bizitzan sartzeko, bestearen azalean sartzeko, beraz, nik uste dut ariketa on badela gure harremanak ere nolabait hobetzeko.